aurkezpena. Nolako egunak izango dugun datorren larun batean, ez? Goizian zehar eta guardi partean Orioko txarranga egiteko da. Berria pixka girotzen eta ambiente pixka sortzen. Eta, guardiko 12 eta historialen aldiz, herriko plazan izango da Orio Arraun Elkarteko arrobiaren aurkezpena. Bertan izango dira neska mutilak, alebinak, infantilak, kadeteak eta juvenilak. Denera, 120 neska mutil montatuko dira eta aurkeztuko ditugu beraren entrenatzaileenekin eta banan aurkeztuko ditugu. Hor daukagu gure erronka gogorrena, ez? Aurten errekor guztiak hautsiko dira eta 19 traineru etorriko dira, gure ibaia, ez? Zer esan, zifra ikaragarria eta beldurgarria, ez? Baina, beti bezala dauzkagu herritar asko eta bolondreka asko gure gana inguratzea dela, laguntzea eta urten ere hementsi izango ditugu. Egia esan, denon artean egin du posible, ez? Estropa hau erreferente bat izatea, udara, negu partean bai antobatzea dela, beste herri batzutan olako neguko testak eta bat, baina, pentsatzen, guia 20. Aldia dela eventu hau hemen antolatzea dela eta pentsatzen erreferente bat dela, ez? Eta hemen ikusten da, ez? Pardaitza ikergarria, ez? 2086 estropalari arraunari izango ditugu gure ibaian eta, pixkat, gure aldetikan posa handia, baina ere bai, ardura handia ere bai, agerlana ondatatzen den, ez? Orioa, arraunaz disfrutatzea eta, txeko traineruak lan maiten den eta bandera etxen gatzen den. Eskerrik asko.